inosekatuta izan ere ekipoa lehenengo partidu izateko, uste dut neurria oso ona emandula. Bai, uste dut, ba, lehen partidu izan arren, ba, lan txukuna egin dugu, bai defentsan, bai erasoan, eta, bueno, erakutsi dugu nola jokatu nahi dugun, eta erakutsi dugu, ba, bueno, kompetitiboak izan nahi dugula, eta, bueno, pozik gaude. Uste dut, ba, lan gogorra egin dugula, eta hori arlo horretan, ba, bueno, nahiko dezente egin dugu. Ekipo gainera ikusten zaio izara berezi horrekin, izan ere galtzea ez zaio bat ere gustatu, kontuan hartuta nola jarri den partidua bukaera aldera, eh? Bai, badakigu, ba, bueno, partidu hontan, bueno, ez da ofiziala, baina, bueno, jokalariak ba, irabazi nahi dute, jokalariak, entrenatzaileak ere bai, eta, bueno, azken minututan, ba, Marko Berean zegoen bezala, ba, bueno, nahi genuen irabaztea, eta hori da gure lana. Lana egiten dugu ondoro, ba, partiduak ez irabazteko, saiatzen gara, ba, irabaztea, konpitetzea, eta hori da gure lana, eta gaur erakutsi dugu, ba, nahiz eta amistosa izan, ba, irabazi nahi dugula. Aurrean, Baskonia zegoela.